gara labetik elkarretaratzea egiten zenen aurrean, gaur indarkeria matxistaren aurkako eguna delako, azaroako 25. Izan ere, indarkeria matxista zerbait estrukturala da eta gure bizitzako eremu guztietan ematen da, bai lantokietan, industrian, ostalaritzan, kalean, eskolan, osasun zentroetan, gure sindikatuetan ere, eta pandemiak egoera hau asko larritu du eta indarkeria areagotu du. Hortaz, elkartzen gara hemen gaur zenen aurrean, bai patronala, instituzioak eta enpresak interpelatzeko, lan zentruetan indarkeriaren kontrako protokolo eraginkorrak egin ditzaten, ez dadila izan aurpegi zuriketa bat, eta hortaz gu borrokan jarraituko dugu borroka feministan.